aitor ditzatu umiltasunez gure pekatuak, misterio santua behar bezala ospatu ahal izateko. Bizueraren itxaropenean zuzen eta leialki jokatu. Eroritakoen biztura itxaron izanez balu, alperrik eta burugabe izango baitzen hildakoentzat otoiz egitea. Bazekien izan ere ondo hil zirenek sari ederra izango zutela. Asmo salvagarri eta santua da hildakoentzat otoiz egitea, pekatuetatik atera daitezen. Jaunak esana. Zuk neri emandako aintza, mundua izan baino lehenagotik maite izan duzulako. Aita zuzena, munduak ez zaitu ezagutu, baina nik ezagutu zaitut, eta hauek ere ezagutu dute, zuk bihali nauzula. Agertu diet nik zure izena, baita agertuko ere, zuk neri didazun maitasuna haiengan izan dadin, eta ni ere haiekin egon nadin. Jaunak esana. Maitasuna dugu, gure erlijioan, gauzarik printzipalena, gauzarik
nagusiena. Hoixe da, Jesusek ekarri digun agindu berria. Elkar maita ezazuela, nik maite izan zaituztedan bezala. Jesusek ere esan digu, gure bakoitzaren juizioa hortaz izango dela. Maitasunaren ingurukoa. Gainera, erakutsi digu Jesusek, maitasuna batez ere, ez bakarrik, baino bai batez ere ekintzen bidez adierazten dela. Baita ere hitzen bidez, baino ekintzek hitzek baino gehiago adierazten dutela erakutsi digu Jesusek. Elkarri lagunduz, besteei lagunduz. Horregatik gaurko evangelio honetan ere entzun dugu nola Jesusek eskatzen dio maitari, nahi dula bere maitasuna gugan egon dadila. Eta, esan genezake, teorian horren erreixen ematen duna, gero praktikan ez da beti horren erreixen izaten. Baina, betire, badakigu, gure jaunaren agindurik printzipalena nagusiena, hoxe dela, elkar maitatzea, elkarri laguntzea. Eta, hildakoak ere, maitatzea, karidadezko obra handi badegu, hildakoetaz akordatu. Eta batez ere, heriotzaren momentuan oso importantea da, bakoitzak gure hildakoekin ditugun oroitzapen on guzti horiek bihotzean gordetzea. Gu berak, gu bizi geran bitartean, gure hildakoen oroimena guregan ere bizirik egotea. Gure hildakoetaz akordatzea egia da, bizitzak aurrera segitzen dula, eta horrelakoa dela bizitza eta aurrera segitu behar degula, eta hori ongi dago. Baina gure hildakoak gogoan hartuz. Guk, sinistunok, maitatuz eta oroitzapena gordez ez ezik, baita ere haien alde erregutuz. Jakinik, maitasuna adierazteko modu handi bat dela gure hildakoen alde erregutzea, jangoikoak asko estimatzen duena. Eta gure inguruan norbait hiltzen delarik, haien edo hildakoaren gertukoenen gandik, halako maitasun hori erakustea, esate baterako gaurkoan zuen presentziak, Eliza bete-betea dago, eta zuen presentziak hoixe adierazten du, maitasuna. Pako hori eta baita ere bere familiari agertzen dio zuen gertutasun eta maitasun hori, presentziak ere asko balio du. Eta guretzako sinistu gontzako, esan dedan bezala baita ere otoitzak, haien alde otoitzeiteak. Gaurkoan, Pako despeditzea tokatu zaigu hemen, bere bizi luzearen ondoren, azken arnasa aiatu zaio, azken atxeden hori eskatzen diogu jangoikoari berarentzako, hain ere, zuzen ere, beti pentsatuz, denok hilkorra gerala, ez dakigu noiz aiatuko zaigu, ez dakigu nola izango da, baina badakigu lehen edo berandugo hilko gerala. Eta, honekin bukatuko dut, Jesusek heriotzaren inguruan, eta beste gauzetan ere, batez ere gauz bat garbi utzi nahi izan digu. Guk inongo zalantzari gabe jakin dezagula, jangoikoak maite gaituela. Jangoikoa errukitsua dela. Horregatik, jangoikoarengan pentsatzeak, hori da Jesusen borondatea, gugan sorrarazi behar du halako konfiantza bezala, halako atxeroa, halako indarra, halako bizipoza. Hoixe da Jesusek nahi duena. Jangoikoarengan pentsatzeak eman dezaigula indar hori. Eta batez ere gogoan izan da errukitsua dela, maite gaituela, ezagutzen gaituela, gure esperantza da Pako gure senidea goiko zeru hartan ere hartuko duela. Emango diola beti ereko atxedena, emango diola erabateko zoriontasuna. Eta baita ere handik Pako goiz eskatzen dugu gure jangoikoari, han eukidezala goiko zeruan, handik Pako gure alde egiten segin ezan. Eskatezagun hilaren alde, Kristo bitarte, Arena.
afalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta eran guztiok ontatik. Aurere ogolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren ogola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizkule hau nere oroigarri. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu dira horren zu beritza. Eramaztu maitasun osora Francisco Pureta Santorekin, Francisco Pregozenarekin, eta liz izan guztekin batean. Gogoan izan jauna, mundu guztiko itxaropenean, joan diren gure esibideak pako eta gure indako guztiak ere. Arritzatzu zeure aurpegiaren argita. Errukizak izigo arre, guztio betiko bezitza eritxe dezamun. Amaikoaren ama Maria doa zuarekin, haren senaba Jose Santuarekin, apostolu santuekin, San Juan Bautista, eta gizaldi guztietan zure adizkide izan dire santuekin. Haikin batean horrez, zaitzamun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Zure eta zure hauzte eta da, amara ite, amara ite.
Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa epeze da, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi behizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea, beti zuekin. Eta zure espirituaren. Emaiozue bakea ekarri. Thank you.
Eta orain, konposatu aldera biti horretik, azken erresponsora errezatu dezagun. Kokatik izinena, Santuak, amen. Zoazte, jaunaren bakean. Eskerrak.